Mi esker, eta gabon, azteko galdera bat, ea erantzuna dakizuen. Badakizue nor izan den edo nor den munduko pertsonarik jakintsuena? Jakintsuena. Albert Einstein, Aristoteles, Marie Curie, Galileo Galilei, Isaac Newton, Díaz Ayuso, ez? Nire ama da munduko pertsonarik jakintsuena. Eta batzutan, gutxitan bada ere, baina batzutan bai, kaso egiten diot. Eta txikitatik beti esan didan esaldi bat, hau izan da. Gaizka, zu nahi duzun guzti hori izan zaitezke. Holan, amek sarritan daukaten hitz egiteko modu rotundo horrekin, ez? Orduan, pentsatzen nuen, ostia, nahi dudana, edo zer gauza, esaterako, medikua, edo arkitektoa, edo ertzaina. Ertzaina ez, nire palo. Ez. Egia esan aktorea naiz. Bai, ama, beitu, lortu dut, ama. Hola, payasoa naz, ama. Egia esan, ez dakit zelan gertatu zen, baina gertatu zen. Uste dut ikastola garaian ez izala dana, bai. Nire lehen hezkuntzako irakasleek esaten zidaten, bertan egiten genituen antzeslanetan, pues, oso trebean nintzela. Agian benetako ikasgaietan ez, baina hoi ebitu, plastikan, musikan, antzerkian, eta holakoetan, pues, salaua nintzen, Claro. Eta orduan esan zieten irakasle gurasoei, interpretazio klasetara apuntatzeko antzerkian, ezta? Eta ez zuten egin. Ez, ja. Eta futbiton jarraitu nuen. Futbiton, joder. Oso txarra nintzen, izugarri txarra eta entrenatzaileak beninduen sekula ataratzen. 9 bat urte izango nituen partidura jolastu genuenean. Final garrantzitsu bat omen zen, herrian jolasten genuen. Eta, herriko prensa etorri izan, guraso danak bertan zeuden, eta ni bankilloan. Bankilloan pasatzen dituen partido guztiak. Eta irabazi genuen, irabazi zuten. Eta entrenatzailea poses oratzen zegoen, eta sartu ginen bestuariotara, eta, banaka zoriontzen hasi zen entrenatzailea. Gorka, tio, Gorka, ze ondo, zelako golazo da sartu dozun, increíble, Mikel zelako pasa egin dozun buruz, zoragarri, hostia, Aitor, zelan ibilizaren bandatik, gora eta berako rika, alucinante, Gaizka, zeue bai super ondo, nahizta ez duzun jolastu, oso ondo. Eta ekipo dana, ke? Ez que ez dauka graziarik. Momentu horretan erabaki nuen, enuela futbola gustoko. Ez aidela gustatzen futbola. Eta begira, zuen permisorekin espazio hau aprobetxatu nahi nuke konfesio bat egiteko. Ez dakit telebistan esan liken alakorik, parkatu diko didazu, bestela moztu gero, eta jazta. Baina, bizitza honetan armario guztietatik atera bar da, eta hau, horietako bat da, eta banoa. Parkatu familia, maite zaituztet benetan, ama, aita, danak, osaba, I love you, banoa. Ez zait Athletic Club de Bilbao gustatzen. Gorroto dut. Eta zait gustatzen ez Julen Guerrero, ez zait gustatzen inor, bale? Eta Reala ere ez. Horain nahi baduzue, jazta, gorratu nauzue, eta Facebooketik borratu aldidazue, diezadakezue, edo nahi duzuen guztia. Niko baina gargatuko zaitut, zulaz. Nahi duzuen bezala, akaso aceptatuko zu, ya veremos. Beraz bankilloan geratzen nintzen, kantatzen, kantatzea eta dantzatzea maite nuen, hori bai, musikaletako aktoreak bezala, momentu bat. Let it go, naraturanturin, eta 10 urterekin, euskaraokea nire herrira etorri zenean, bertan kantatzea lortu nuen. Klaro, ikastolako pseudo-casting guzti horiek gainditu nituen, eta holtzara igo nintzen lehenengo aldiz, Isiar Orejarekin. Zoragarria izan zen. Baina, igo nintzen pizka bat, urduri. Recuerdo txarrak atozkit, mesedez. Ez que oso urduri nengoen. Eta letrarekin naztu nintzen, eta... Enumen ezer irabazi, ez nire eskolarako telebista berria, bideogelarako, ez ordenagailu bat, Isiar Orejak botazian kriston bronka. Ondo nago. Gaur egun antzerkia egiten dut.
Bai, gehienetan gorrotatzen nagoen publiko batentzako egiten dut lan. Bai, bengoz holtza gainetik desagertzea nahi dute, eta beste artista hobeago bat etortzea nahi dute, mierda altxatu desaten, ezta? Eta holakoak, baina beste batzuetan, ojo, maitatu egiten naute. Bai, zoriontsu egiten ditudalako, bai. Egoten dira a tope hor, animatzen gaizka. Batez ere ikusten ditut supergoian, aretoko argiak pizten direnean, eta mobilak ateratzen dituzte, eta aretoko ateak zabaltzen dira, eta irtetzen doaz, eta hor daude superposik, beraz, ni ere egoten naiz hor, oso posik. Orduan pentsatu dut, amari, gehiagotan kaso egitea, eta ez naizela berriro bankilloan geratuko. Eta bankilloan geratzekotan, bankilloko soro abeslaria izango naizela. Eta erratuko naiz, eta parkatu, arriskatuko naiz. Eta isiar oreja ezagutuko dut agian sakonago. Eta erratuko naiz, bai noski, eta letrarekin naztu berriro ere. Baina oraingoan berri bat asmatzeko. Dena dela amari kaso egingo diot, eta ni naizen guzti hori izaten jarraituko dut, edo saiatuko naiz.